Asko eta asko dira jaioterria utzi eta bizitza berri bat hasi dutenak beste herrialde batean. Istorio, amets eta erronka ezberdinak dituzte guztiek eta Debagoiena etxe bihurtu duten atzerritarren testigantzak jasoko ditugu handiko natartean. Gaurko atalean, Tomaso Galati dugu protagonista, Siziliako Catania hirian jaio zen, eta 23 urte zituela utzi zuen jaioterria. Ordutik, Erroman eta Parisen bizi izan da, eta duela 13 urte iritsi zen Oñatira maitasunagatik. Ni Tomaso naiz, Tomaso Galati naiz, Italiakoa naiz, hegoaldean, Siziliakoa, Catenakoa. Hemen bizi naiz Oñatin, orain dela ni uste dut 13 urte, gutxi gora bera. Ni soinu teknikaria naiz eta kontzertu antolatzailea naiz. Orduan asko lan egiten ari naiz hemendik Italiako agentziarekin. Herri handiak ez da, ez dakit, orain ni uste dut gehiago da bizitzen hemen, umiarekin, familiarekin eta danak errazagoa da. Orduan ni uste dut, orain es la temporada, el periodo de la maturità, heldutasun, orduan ni uste dut, hemen edertu, bizitzen hemen edertu da. Nire bikote Oñatierra da, orduan bere familia hemengoa da, Oñatikoak. Bai, ni uste dut suerte handia daukat. Jente jatorra topatu dut. Bai, ikasten ari naiz, orduan bai. Erraza, ez da erraza, baina asko gustatzen zait hizkuntza ikastera. Eta gainera hemen Oñatin, Oñati euskeraz bizi da. Orduan ni uste dut oso importantea da euskera ikastea eta bai, errespetatu eta pultza euskal kultura, bai. Normala da, nire alabarekin eta nire familiarekin, baina normalian nire alabarekin Italia hitz egiten ari naiz. Baina ni uste dut, badaki, italiarra da. Orduan, normala da.